Eta lehen komentago zu, haitek be eukibala alako gerrako eraginen bat eukibala, ez? Bera lantegizen tailerrien kargau moduen eta postu horretatik egin dira. Hori segaitik pentsan dozuzuk edo segaitik? Politiki gaitik. Gorrozen zalako, gorrozen, no? Gure itxezan PNV-koe. Eta zerak Pako eta horrek gaztiek sozialista zerak ziren. Hemen Eibartarrak eta eguzena dana ziren sozialistak. Hemen asko eguzena Eibartar, nik ez dutu da zeigarren, nahi da zenien. Guri nahitek euken sueldo ona orduen, omegako ofiziala moduen. Baina gero, beste 15 bat ogarleko hilien, diru asko zan, tanton porzientue euken. Bierra behite ban, Ze kami berak motorrak eta desmontau, ipinik, bueno, eta gero, eta gero eurien, ontxe intentan kenterra, ontxe intentan kenterra bizina izenien, gurien aitek eta ostutek arri eurien. Txatarrati, ez horrok handixo, bai, txiki ba, modelue, karri eurien ikusik, zemen kenterra iten zen, bai, kenterra zan, txurie. Da, horrek alemanak kanbizio zen barko bati Bilbon, puertuen. Horrek ikusi joan. Da gabe zuen, Paulo zen txoferra, Paulo txoferra Lemonako zemi, Gerra urretik eta gerra hostin behi bizina izan txoferri bilikue, da, areke ostu, kendu, kati gazateze, kenterraz da, ekarri horien, esaten dago, lehengoko kenterra, hori moderno eurila, motorra con gas pobre mobi dute, elektrizitatek ez da gazaz, hentze urrejolen almazena dagoen lekuen, hana izan bizan makinak.